Kasokak esplikatzen dut, Bai. Uste zute horraz magnetikoa barruan dagoela? Zatu barko gera, vale? Gorria geziaren gainean jarri arte. Orduan, hor, edukiko dezute klikatzeko instrumentu. Orduan, hartuko dezute papera alde hontatik, bai, goitik, eta bai. Bueno, bakoetzak lehenengo puntua desberdina dakazute. Zuek gongo zaten zer makatzen zuen gradua? Venga, aurrera. Ezeak egingo ditugu hemen. Sartu nahi bizitu hemen.